Ibarrako udalak tarte hau eskaintzen dizu. Ibarra, azoka eta piparra, zero zabor bidean doan herria. Jada 15. azoka berezia iritsi da Ibarrara, 15 urte asko dira eta lana ere pila izango du. Bai. Nire sortzaileetako bat naiz eta lana asko du, baina herri honek badugu jendea beti prest dago laneako eta jende asko muitzen da eta Beraz, Bolondresen lana ere oso garrantzitsua izango da. Oso garrantzitsua da. Principala, ez dago hori gabez gentuke azoka egitek izako. Sortu zenetik, lehenengo azoka berezitik 15. azoka honetara aldaketa asko jasan ditu azokak, azaldi guzu bereziki ze aldaketa izan da garrantzitsua? Baina 15 urte, bai gure helburua zen bertako produktuak bultzatu, potentziatu eta hor pastakenteko aldaketak ondea. Oraindik ere badaude, barazkiak badaude, gero eta gutxigo, ganau bare bai, gero eta gutxigo, balen hortxe potentziatu nahi izan gendun orduan. Eta orain, artizauak, ikustezu denetik handago, produktu saltzeko, aldaketa egon da. Zu hasieratik zaitugu bertan, azokan, 15 urte hauetan zehar, nolako aldaketa jasan du? Azoka hau hasieran, zan azoka bat piparran barne, sartzeko eta sartzen genuen festa barrun. Garai hartan, aurreneko nik zen negozio izan ditzen kulturekoa, Ibarran da aurreneko nik topatu nula zea peri hau, festa barrun zehon. Eta ikuste genuen haunditzeko eta zehatzeko inbertzala zeo zer desberdina, festatik enatea gendun eta beste un baten sartu gendun azoka hau. Azoka hau garai bat egiten genuen Euskal Herriko kalen, goizeko zeitan hasi, kotxe gelditu, trafiko guztik eta benga. Eta gero hasi zen pipar lehiaketa, eta hori aparte hasi guen, eta ja pixkat azoka indartzeko eta behai indartzeko pipar lehiaketa, dana banatu gendun, eta guain ikusten duzu bezala hirugunden egiten du. Garaia zuek, baina horrekin ez zenuten gutxi, eta ondoren pintxoen lehiaketan ere bigarren postua, zer sentitzen da? Izugarrizko poza, zergatik guk, naizta aurkari oso onak eta maila altukoak izan, guk lanetsua iruditzen zaigu eta lana egiten dugu. Guri hemengo piparra asko gustatzen zaigu eta saiatzen gehan olabait ere goraipatzen eta Donostian ere, gu donostiarrakea, ean hobeto ezagutzen den. Eta nolako pintxo egin duzu, Nolako, basea zen tortilla antzeko bat, eta gero zaukan kroketa, kroketa mortiakoa, eta kanpotik almendra pixka bat, eta gero salsa berezi bat, ez den de Iberiko. Pintxo lehiaketako garaia zuek izan zarete, ez da herrian geratu, Donostiara joan da aurten ere saria, zer sentitzen da? Iaz, izan ginen txapelduna, piperra da arloan, eta aurten tokatu zaigu pintxoka txapelketan, ez? Oso pozik gaude, bai. Ja, kompletatu duzu beraz, podiuma. Bai, eta datorren urtean hemen egongo gea ere. Ibarrako udalak tarte hau eskaintzen dizu. Ibarra, azoka eta piparra, zero zabor bidean doan herria.